Zan urtean ondo gonginen, laugarren gelditu ginen taolan, baina aurten ez genuen espero gelditza hain ondo, azkenan aurten egon da kompetitibade oso altua. Joate hurbiltzen ja beste kuadria guztiak egiteko argazki. Pentsatzen genuen geratuko ginela top 5ean. Hori da, gure helburua hori izan, hasieratik eta, gauzako lanen mondira eta azkenean bigarren postua lortu dugu, así que posik gaude. Egia esan espero genuen gorago gelditza, baina lare posik gaude. Ondo pasatu dugu eta hori da garrantzitsuena, así que oso posik. Nago Galdagoko sukaldaritza masterrarekin, así que sukaldaritzako proba guztietan gozatu dugu asko egiten, irabazten eta jaten, porque este cabrón irabazitu guztiak, así que sukaldaritza sin duda. Zango nuke playbacka dela gehien gozatu dugun froga. Irenek maiatzetik komentau euskun zer gure banein, lortu dugu lehenengo postua, engurtan bai lortu gendun eta oso gauz. Talentu txapelketan eta playbackean gozatu pilo bat. Bai, pena mandigu azkeran herri kirolak egin ezin datea, baina bueno. Baina besteekin besteekin ere oso posik. Bueno, gure kintakoak dira piperrak, eta uste dut, en general guztiok eramatea gara oso ondo piperrekin, así que esango nuke piperrak. Erdu mizketan egazteko gure harreman oso ona, eta bai guzagaz harreman on bat sortu dugu aurten. Guzak. Azkenean guztiek edukiten da harremana modu batean edo bestean. Bueltan egon gara, bazan urte bat eta torren urtean. Ideiaren bat badaukagu ja. Bai, hori da. Baina ez dago desbera kondino. Hori ez da gure estiloa da apur bat improvisatzea azkeneko momentuan, eta momentuz gauzak ez doa zaintzartu, así que uste dugu berdin jarraituko dugula. Eta oraingoz ere deskantsoa ondo datorkegu, ordan lasaitasuna sartuko dugu oraingoa.